Bi urte damatxite paruen, 11 urte jarrun ditut obra honetan, krisi dala eta botan indutel, eta bi urte honetan ibili naiz kursuk eta egiten, eta mugitzen lan asuntuen eta entrevista bakarra izan dut. Haur txiki bat daukat, 8 hilabetekua, eta eskerrak handia lanik dauketen. Baina soldata batekin oso zaila ikustet. Bai errentipatzia eta gauza asko akumulatzia eta jornal batekin iruditzezat oso zaila dela. Eta, bueno, gurasok eta lantzi gabe, eta zuguruke bai, eta, bueno, eskerra moiet behar. Eraitizu baita etxean diskusio gehiago izatea, diru sarrerak gutxio daude, gauza gehiago murriztu behar dira, eta hortikan arazoak ikusten ditut bastante. Ez du ematen, baina afektu dituzu ikeragarri. Nahi bintzat afektu egin zen ditu. Eta psikologun ere, pentsau behar izan ditutia. Langabezite okorrena, irutzezat, bakarrik sentitzen naizela, psikologikoki asko afektatzitela, eta hori, etorkizuna oso beltza ikustetela. Hori pentsatziak, kiston tristuria ematit. Iñaki, Gabon. Gabon, Gabio. Eskerrik asko etortzeagatik benetan. 2 urte lanik egin gabe, ezta? Bai, bai. Iñaki, zuk lana galdu zenuenean, uste altzen nuen horren beste denborarako izango zela? Hau da, horren beste denbora lanik egin gabe pasatu beharko zenuela? Ez nuen betzatzen. Gurasoei segimentu egin behar zailo, gurasoei lehenko gure gurasoek eta itxonagonak eta lan moztua galtzen zuten nien, beste bateago jute aukeriak zen gaur egunin ez da olakoik. Eta zuk aukera hori ez duzu izan? Ez. Saiatu bintzat saiatu. Bai. Kursuk eta egin ditut, ikasketa batzuk egin ditut, eta ez da hola ere. Ez da? Ez. Kurso asko, ikastaro asko egin dituzu? Bai. Prestatu duzu zure burua? Bai, prestakuntza batzuk izan ditut, eta hortik gane zerrez. Lan bila, joan altzara, ezakit. Bai. Herrialde askotan izan naiz, kurrikulunak eta partitzen, eta, bueno, ez da sorte izan. Ez da sorte, zer esaten dizute? Ezakit, lan elkarrizketarik izan alduzu? Bakarra. Bat? Bakarra, bai, bi urtein bakarra. Hilabete bat iteko, bakarrik. Hilabeteko sustituzio bat. Bira, askotan, adineko langabetuekin izan nahi dut, gaia dagoeneko 50 urte inguruko pertsonekin hitz egin dut, eta askotan eurek esaten dute adina izan daitekela oztopoa lana aurkitzeko, baina zure kasuan zu gaztea, zara. Bai. Ze lan egin duzu orain arte? Bueno, eraikuntzan orain arte. galdu arte. 11 urte eraikuntzan egin ditut. Bai. Ez dago modurik, nolak ikusten duzu etorkizuna? Beltza ikustet. Gaztik langabetuen, da zaharre jubilazioa luzatu, ez ondo iruditzen. 77 urtera arte. Gehitxo. Zahar batentzako obra baten aitzeko nahiko iruditzezat. Nahiko zerren emintu bat behar du zahar batek, obra baten 77 urtekin. Eta horrela uste duzu gazteok ere ez duzuela aukerarik izango lanik egiteko? Ez ba. Hori gaztik kotizaz ez bau, zaharrak geho zinduko brau. Hori logiko ez zitea. Iñaki, elkarrizketa bakarra egin duzu, lan baterako, harrigarria da benetan, Bai. Ez nun pentsako baino. Ez zen nuen uste? Ez. Bueno, bideoan ikusi dugu, egoera hau gogorra dela eta azkenean, eragina duela ere zure animoan, psikologikoki ere gogorra dela, Iñaki. Bai, asko afektatzen. Zergatik? Bueno, lehen oitxuta zaude 9 ordu, 10 ordu izartzea lanin, da, zeure lanpostu bat izatea, eta, ordu bat hori, etxea aldatzea, eta, zeure soldata izatea, eta lanik pasatzea, bagarrik sentitza zela, bagarrik etxin, zein ez dakizula, eta, Ordu asko ezer egin gabe? Bai, asko afektatzea ditu, niri bintzat bai. Buruan, ordu horiek pasatzen direla zer esaten duzu, zer ideia esaten duzu? Hori, ez da lan animo ditzen, da, galderak, zeratik nago nola, eta, gero etxin diskusio izatitzuzu, eta... Bikotea daukazu? Bai, eskonduta, 8 hilabeteko mila, eta... 8 hilabeteko mila? Bai, hori da, Tristia da, baina, Diskusioa, zergatik, Iñaki? Oitxutatza den lanak ipetzetzuzu, Andri lanak, hori ala da.
Etzade hotxuta, lehen Andreekin itizizun, bakarrik egin behar, da, bueno, diferenti zitea. Berak laguntzen altzaitu, esan nahi dut. Bai, Animoak ematen. bai, laguntzit, ez dago Andra txarraz. Iñaki dena den urteak aurrera doaz, 2 urte lanik egin gabe, Bai, umea hor daukazu, bai. zer egin dezakezu? Esan nahi dut, gaztea zara, pentsatu alduzu beste herrialde batera jutea? Ez, porque ez nago, nik kanpagoteko formazio ez daukat, ingelesak geberazu, eta ni Alemanira junta zeitet. Jakin imezuan alkilerara ez da merki izan gamen da, gehorrek ez beste goz bat suposatzeu. Nian urte bete pasatzitut eta nik Andrien ez daukat harremanikan, horrek beste problema asko ekartzen ditu nire ustez. Hori gazte batentzako ota bi urte alabentura soltero bate, bueno, ondo irutzen za, baina nire kasuen ez. Zuk erantzukizunak dea Hori dazkazulako, da, eta zaila egiten zaizulako. bai, 8 hilabeteko umia daukat eta disfrutatzen nahi de berekin. Logiko irutzen zat. Dirua faltan izango duzu etxean? Bueno, Andrei lan aitit, baina, bueno, ez da... Ez da soberan ere? Ez da... Lanpostu bakarra etxin da, bueno, gurasok eta lantzia de, aitea dauketoin prejubilaua, udatxin itizun lana, aire pagiak endui, da. Gero amak ez du lan egiten, etxin beti jarri izan du, anaiak gureakin dauket lanen, gurean egiten lana, eta ez du asko kobratzen. Eta zugruk eta, bueno, zugru lan aiteu, lanpostua dauke, baina nire zugurrak ez dauke lanpostikan. Iñaki, zuk lana nahi duzu. Hombre, nire bezala gazte asko, pentsatzet. Zure inguruan badaude, zu bezalako gazteak? Bai, badaukat 23 urteko bat modulo bat induna, eta urare parun dau. Eta beste abokatu bat ikasketak inda, eta urare parun dau. Zertaz hitz egiten duzu, nola ikusten duzu egoera? Honetaz hitz egiten alduzu? Bai, asko, gehien bat. Gehien bat, ez da? Gehien bat, bai. Beste zerren gainetik. Eta zer nolako konponbidea ikusten duzu ez? Edo ez duzue konponbiderik ikusten momentu? Konponbidea, gazti errestasun hemen bertzaio laneako, eta jubilazio lehenu epini, eta gazti martxan epini. Diru moitu egiten, ustet, nik hori soluzio ba, oisik ustet. Begira, jaurlaritzak izan behar dituen erronkei buruz hitz egiten ari gara, Iñaki. Horregatik nik, lehenik eta behin, konfiantzarik ote duzun galdetu nahi duzun. Ba, esperantzi ez da sekula galdu behar, baina, bueno, ez dute oso argi ikusten egia esan. Zer eskatzen duzu? Jaurlaritzari zer eskatuko zenean? Ba, gazteentzako lana, behin eta hori, ni ondo nago, baina, bueno, esan denikete gaztiek eta badaude guraso gaztiek hipoteka pagatzen nahi pago ezin da nabiltzenak eta errestasuna emateko gazte horiei. Hipoteka eta patzeko eta bankuke ipini ezela bere eskutikan laguntasuna gaztiei. Ez da eskaera txarra. Ez, baina behin ipein hori. Ja, betetzen den, ez? Bai, a ber. Iñaki, eskerrik asko, txalo bat zuretzat. Merezi duzulako.